Bueno, ba, zoritzarrez, bigarren aldia da hilabete baten buruan alkatearen adierazpen arduragabe eta onartezin batzuen inguruan hitz egin behar dugula. Azkunari esan nahi diogun gauza, lehen esan nahi diogun lehen gauza zera da, ez dadila konfunditu. Hemen ez gaudela hitz egiten ari EH Bilduk aurkeztu duen iniziatiba bati buruz. Hemen hitz egiten ari garenaz dela legea betetzeari buruz eta Eusko Jaularitzak eta Eudelek egindako eskariei erantzuteari buruz. Beraz, ez dadila konfunditu. Eta gainera uste dugu gai hau nahikoa serioa dela Azkunak planteatzen dituen termino arinetan hitz egiteko. Ikustea besterik ez dago gaur prentzan Azkunaren adierazpenak eduki duen oihartzuna, jarrera hori onartezina delako egun. Jakina da, gai hau nahikoa serioa dela, erregimen hau milaka pertsonen desagerpena eta heriotza eragin zuelako. Horregaitik guk Azkunari eskatu nahi dioguna da lehendabizi errespetua gai hauei buruz hitz egiterakoan eta ardura politikoa. Eta eskari zuzen bat egin nahi diogu. Azkuna jauna, utz itzazu zure fobiak eta zure bildurrak eta zure obsesioak ezker soberanistaren aurka albo batera. Akaso iraganean bai, baina desde luego egun ezin dituzu baliatu argudio horiek zure posizio eta zure jarrera politikoa justifikatzeko. Ez gaitzazu aitzakia moduan erabili ezker soberanistari. Eta ezaiguzu Bilboko hiritargoari, frankismoko biktimak diren per milaka eta milaka pertsona horiei, zu eroso sentitzen zarela frankismoko kuadro horien ondoan. Ezaiguzu argi eta garbi, eta ez gaitzazu erabili aitzakia moduan. Guk desde luego pentsatzen duguna da oso esanguratsua dela, berak arazorik ez izatea, etorkizun batean, bere irudia bere kuadroa Pilar Careagaren kuadroaren parean kokatzeko. Akaso izan daiteke fondoan bateratasunak izan alditustelako, baina guk dudarik ez daukagu, formetan desde luego antzekotasun asko nabaritu ditzazkegula. Eta gainera, penagarria dena da, EAJak badakiela 2013 urteko apiriletik guk gai hau mai gainean jarri nahi genuela, garrantzitsua iruditzen zitzaigulako, eta badaki bere momentuan hainbat galdera egin genizkiolako. 8 hilabete izan ditu zerbait egiteko, eta ez du ezer egin. Egun Azkunaren posizio politikoak soilik sektorerik atzerakoienak defendatzen dituzte. Eta horregaitik gu berretzi behar gara duela hilabete esandakoan. Azkuna Alderdi Popularreko alkatea da Bilbon. Tarrepikatzen dut. Azkuna Alderdi Popularreko alkatea da Bilbon. Eta berriro ere, duela hilabete bezala, enplazamendu zuzen bat egin behar diogu Bilboko EAJ alderdiari. Egoera hau onartezina da. Legea bete behar da. Memoria historikoko legea bete behar da. Eta bete arazi behar dio Azkunari. Eta Azkunak ez badu lege hau bete nahi, PNV-ek egin behar duena da Azkuna dagoen tokitik kendu. Eta Azkunarekin batera kuadro hoiek eta ohorezko domina hoiek baita ere.